Derioko nekazaritza eskolan gaude, bertan nekazaritza familiako zikloak ematen ditugu, eta hemen dauzkagu gure nekazaritza arloko ikasleak babasabala batzen. Eskolan normalean nekazaritza agroekologikoa egiten dugu, eta orduan Bizkaian gaudenez Bizkaiko laboreak eta barietate tradizionalak erabiltzen ditugu, eta horiekin saiatzen gara, proiektuak ateratzen gero gure errekurtsoak direnak berbalorizatzeko asmoz. Biozientzia eta jasangarritasun arloan, gure ikerketa eta berrikuntza arlo bat elikagaiak, agroelikadura, bioekonomiari lotutakoa da. Eta bertan ikusi ginen, gizartea aldatzen ari denean ere bai, adibidez, basogintzan sortzen diren produktuak edo gure hosteleritzako eskolatan sortzen diren hondakinekin eta horrela, aukera baginokela, ekonomia zirkularra landuz, produktu horiekin irin berri batzuk sortzeko. Hauxe izan du da gure irinak proiektuaren sorrera edo abia puntua. Ahora vamos para el obrador. Adibidez, orain gure ikasleak obradorera eramango dituzte babasabal horiek eta produktu edo lehengai horrekin egingo ditugu hainbat lerro. Gure irinan proiektuan barruan egiten duguna da, babak eta batu berez, produktua bera, eta eraldatu egiten dugu irine lortu arte. Guk lortzen dugu irine hori produktu desberdinekin, einjako irine lortzen dugu. Bai eskurrak, intxorrak, babak, idarrak, bababaltzak. Las que son perfectas las vamos a ir separando aquí en el botecillo, vais mirando, y las que tienen alguna picadura, las que son un poco... Lortu dugu ja babak irine egiteko, kaltekizenak, itxurize dizenak, eta ingo duguna da bertara eruen molienda mekaniko bat egiteko. Azikeran pentsu testurako produktu bat lortuko dugu. Bea Brenda. Eta, hausten da ona. Gero ekarriko duguna da ona blisterrera. Blisterrien eukingo dugu abiadura ertain batien eta berotzen danean geratu ingo dugu lortu arte testura oinokan eta finaua. Hortxe lortu dugu testura ertain bat eta honekin gure duguna da irin formaia fin-finena lortzea. Orduan, baea pasatuz, lortzen dugu azpian, erabilgarri izango jakun irina eta goizen soberakinak izango dira. Azken produktua bera, olako botitan edo plastikoetan jartzen dugu eta egiten dugu batetikan teknika erabialdu analiziak eta egiteko, edo bestetikan hartzan da erabialdu eta bertan egiten dabez jakin mota desberdinak lortu. Gure irinan proiektuak daukan ezaugarrietako bat, elkarren arteko aberastasun hori edo auzolan hori da. Proiektuak lehendabiziko abia puntua nekazaritza ikastetxean hasten da. Irinak sortu ondoren zer egin behar dugu, irin hori ezaugarritu. Eta horretarako teknikara ekartzen ditugu, eta teknikak daukan elikagai laborategian irin horren ezaugarritze prozesua egiten dugu. Nekazaritzako elikagaien laborategian aurkitzen gara, eta hemen Derioko nekazaritza eskolatik etorri diren lagin horiek aztertuko ditugu eta egingo ditugu azterketa, bi motatako azterketak. Alde batetik balio nutrizionala begiratuko dugu, aztertuko dugu, eta beste alde batetik ezaugarri teknologikoak aztertuko ditugu. Ezaugarri teknologikoak dira azkenean irin batek zer jokabide edo zer jokamolde izango duen sukaldean. Ze gaitasun daukan ura txikitzeko edo olioa txikitzeko. Balio nutrizionala aztertzerakoan, alde batetik makronutrienteak aztertzen ditugu. Lagin horiek dituzten grasa kantitatea, proteina kantitatea, karbohidrato kantitatea eta zuntza ere determinatuko dugu. Makina hau, zuntz dietetiko osoa zehazteko makina edo ekipoa bat da. Metodo honek 3
atal edo 3 etapa ezberdin dauka, eta alde batetik imitatzen da urdailean egiten den digestioa. Azterketa hauen helburua da alde batetik ezagutzea daukagun irin horiek makronutriente edo nutriente horietan duten balioak eta irin horiek izango duen konportamentua ezagutzea. Gu irina hauek jasotzen ditugu Bilbao Ostalaritza Goi Eskolan eta hor egiten duguna da produktu berriak egitea irina honekin. Azkenean ikasleekin egiten dugu berrinkutza gure laborategian eta kasu honetan egin dugu berrinkutza Indabaren irinarekin. Zer lortu dugu? Lortu dugu produktu ezberdin batzuk eta beraiek produktu honen desarrolloan hartzen dute parte. Egin ditugu, adibidez, batido bat irinarekin, gofreak egin ditugu ere untable bat, eta beste snack desberdin batzuk, adibidez, cookie bat egin dugu ere. Azkenean, ezagutza guzti hori, bai hemen sortutakoa eta bai hainbat ikastetxetan sortutako ezagutza, irakasleen artean edatpena egiten da, transferientzi hori egiten da, eta ezagutza hori irakasleen bitartez gure ikasleetara pasatzen da.